Ona beti proiektua da, Euskal Herriko eta Europako kultura gastronomikoen arteko nazketa bat proposatzen duen proiektu bat. 2016, Donostia 2016 den proiektu bat da, eta gauzatuko da urte honetan zehar, hau da 2016an zehar, otsailetik azarora, hilean behin ekarriz Europako leku desberdinetako sukaldariak. Kasu honetan, sukaldariak dira Poloniako, Breslaviako edo Wrocław hiriko, ikasi dugu nola pronuntziatzen den, bertako bi sukaldari, Tomak eta Michał. Hemen egoten direnean, egonaldi bakoitzean, anfitrio bat izango dute, eta kasu honetan Elena Arzak izan da, Arzak jatetxekoa, beraz, Elena Arzaken eskutik, hemen ibili gara aste guztia, bertako gutiziak edo bertako janaria eta edaria ezagutzen. Egonaldi honen barruko ostiraletan egingo da elkarte gastronomiko batean afari bat bisitari hauen jatorrizko janaria jateko eta edaria edateko aukera emango digun afari bat, kasu honetan noski afari poloniar bat, eta larunbatetan berriz izango egingo dugu bueno, aurrenekoa ez bezala irekia eta debaldekoa den ekintza bat. Show cooking txiki bat egingo dugu eta dastaketa bat non ikusiko ditugu bai beraiek dakartenaren eta hemen ikusi dutenaren arteko nahasketa edo fusioa egiten duten bi hiru lau errezeta eta dastatuko dugu horietako bat. Bai, guantxe haidea, erosketak egiten hemen Bretxako merkatuan, bueno, gaur gaueko afari Polonia horretarako, beraiek ekarri dituztenaz gain, ba hemen bertako produktuak bilatzen, eta baita ere, bihar egingo dugun fusioko bueno, ekintza hori, ba horretarako ere, adibidez, bakailoa ikusten, eta bueno, kontuan hartzen osagai bezala, bi ekintza horietarako. Azteko, ezer hemengo bisitako konkretuki produktu bat baino nik usten dut bereiei gehiena gustatu zaiena eta guri ere bai eta mundu guztiari da jendea. Hau da, ikusi ditugun produktu bakoitza, ikusi dugun egiteko era bakoitza eta bar, pertsonei esker egiten da eta pertsona horiek, benetan pertsona zoragarriak bilatu ditugu, beraiek ere bai, eta horrekin daude, bueno, harrituta ez dut esango, baina benetan gustora. Zuletaren kulturatik era bat atzeuden eta horrek ba desenteko bueno, ez dakit, gustatu intzaile. Eta makailoarekin berdin, beraiek kontuan hartu behar da batez ere ibaiko edo ur gozotako arraiak dituztela eta hemen berriz ikusi dute bakailoa terrano batik edo Alaskatik edo ekartzen dena alde batetik eta bestetik hemen ematen zaion tratua eta horrekin ere harrituta gelditu dira eta batez ere sagarrotegian dagoen ambientearekin eta gehitu dira txoratuta eta ez da gutxiago.